zoritxarrez gaur egun sortzaileak zer dira, autu bat egin damenak, ezta, kontzientemente eta zailtasun guztien kontra, ez banik, espresabide hau guztien jat, eta nik nahi otezen gauzan konta, modu honetan nahi otez konta, ezta. Eta gehituko neuke nire kasuan behintzat pertsonalki sorkuntza zelan bizi duten badala ere bai, bizitza niretzat, behintzat, bizitza ederrago egitea, eta nik uste dut, eta hori da helburua behintzat gehienetan, azken baten sorkuntza gure esku dau, baina batzuetan forma fisiko hori emateko dirua behar da. Modu jakin baten nahi baduzu, ez? Pelikula batek zema balio dau, eskultura batek, antzerki obra batek. Eta zentzu horretan, egitura publikoek hori bermatzea bada eskubide batez, eta hor bai sartzen da nire ustez eskubide hitza dalako publikotasun bat aldarrikatzea sorkuntzarekiko, transportearekiko, hezkuntzarekiko exigitzen dugun moduan, ez? Bai. Gozerik izango ez duen artista bat behar dugu, lo egiteko lekua izango duen artista bat behar dugu, eta dudarik gabe hortik bizi halko dena, ez? Zineman badago artea den zinema mota bat eta espektakuloa dena, ez? Eta uste dut hori gertatzen zela teknologiak demokratizatu aurretik ere askotan, medio askorekin egiten diren produktuak batzutan ere ez direla artea, orduan ez dakit. Eztabaida hori uste dut aurretik ere bazegoela eta egoten jarraituko dela. Diru gehien daukatenek, igual baliabide gutxerekin egin dezakezu zure produkzioa, atera, baina azkenen diru gehienek daukatenek edukiko dute promozioa, edukiko dute igual aretoak beteak edo erreztasun gehiago aretotara iristeko, ez? Galderia da, edo zalantzia da, kultur kazetari bezala lan egin nahi baduzu, lortu behar duzu kultur alorrean medio baten kazetari lanpostu bat. Baina esango nuke, euskeraz zineari buruzko ordaintzen diren kolaborazio guztiak batuta, igual soldata bat atarako dukela, pertsona batentzako. Adibidez, aktoreon artean, badago laulako ez dakit eskizofrenia ditu, ez dakit zer, baina berdin zaigu. Hori da nire sentsazioa, euskal zinema, euskeraz, ze zuzendari dabiltzan, honek begira ze gauza egin duen, berdin zaigu. Ez dugu horretaz hitz egiten. Hitz egiten dugu, datorren urtean ze pelikula filmatuko da, zuzendari hau. Azuk ezagutzen duzu zuzendari hau? Azikaztin zuzendari izango da? Beitu, ze historio da? Aventura? Beitu, ze onda aventuraz ez da inizer euskeraz? Beitu, lehenengo izango litzateke. Berkastinen noiz abaltzen duten, oso ondo horrengo arte. Hori da, oroar, gero badaude, aktore izateaz gain zinezale den jendea. Aktore guztiak ez dira zinezaleak. Euskal Herrian, luze eta zabal, zineaz egiten dan, hitz egiten dana, ikusten duguna, 180 baino gehiago, 189 postu egingo neuke gaztelaniaz da. Ze bestelan ikusten dugun dana gaztelaniaz da. Irakurtzen dugunean 180 kenduta zorionez zinea.eus eta bestelako euskarazko medio batzuk euskeraz sortzen dutena kenduta, dana da espainolez. Orduan, eske euskera zinean arrotza da danontzako da arrotza. Ze soilik entzuten dugu euskarazko pelikula bat urtetzen da. Eta askotan uste dut ere bai, euskararen arazoa tratatzen dela modu isolatu batean, eta hori ere arazo bat dela, ez? Eta uste dut askotan euskara ere instrumentalizatu egiten dela eta ez zaiola produktu kulturalaren kalitateari begiratzen. Eta ados nago guztiz egiten den gutxia ere batzuta jartzen diogula horrelako armarri bat, eta egite hutsagatik eta euskaraz egiteagatik balio duela. Eta denak ez du balio? Ez du balio, gainera gure kontra joate da, nik uste dut. Jartzen ditugu referente moduan, adibide moduan, eta horrek markatzen gaitu, eta batez ere markatzen du publikoa aurre iritzi bat eraikitzen gabiltzalako. Badago ere militantzia bat beharrezkoa dena, ere baiz, ez gaude dituta eta gauza horrek mekanismo horrek fortzatu egin behar dira egunen baten naturalak izateko, ez? Aktoreon artean, adibidez, ez? Ikusi estreinaldi bat edo zine zuzendari batekin edo, ze irudituta? Oso ondo, bai, oso ondo, gero. Ez da izen, hainbestera, baina oso ondo. Ze izango zu, eiten dan gitxiakin, eta lanerako aukera bakarrak badi horrek? Txarrena esan laikena da, eta askotan horretan oso duina. Oso duina. Bai. Ein biherreko gauza bat egin dozu, konta hau izan. Azkenean ari gera ez dela zer ere produzitzen eta horren inguruan gaizki hitz egiten baldin badezu ere, azkenean kalterako da, ez? Orduan bai, oso zaila horren inguruko kritika txarrik, baina ez bakarrik zineman, nik uste musikan eta ere gertatzen dara. Gaur hemen egiten gauzena, egiteko zenbat aukera daukagu urtean zial.